Gu hirugarren mailako ikasleak gara eta bideo labur honen bitartez bere garrantzitsu bat kontatu nahi dizuegu. Urtero bezala, gure ikastola Agenda 21eko proiektuan parte hartzen ari da. Gogoratzen baduzue, iaz landutako gaia isiltasuna izan zen. Bai, gure ikastolan zarata handia zegoenez, kanpaina bat antolatu zen zarata murrizteko. Gelan, pasabidean, jantokian eta purka-purko funtzionatzen hasi zen, ezta? Aurten eskolako Agenda 21ean landuko dugun gaia plastikoa izango da eta hirugarren mailan talde bat osatu dugu proiektu hau burutzeko eta ordera eramateko asmoz. Ikusi duzu zenbat plastiko erabiltzen dugun egunean zehar? Hamaiketakoa jateko, merienda hartzeko, ura edateko, gehiegi ezta? Plastikoa hemendik, plastiko hortik eta plastikoa toki guztietatik. Simulatuta gaude, ekologistek esan duten moduan, plastiko madarikatua. Ur botila hau ikusten duzu, ezta? Ba, aldakizu zenbat botila kontsumitzen diren segundu batean. Ba, 20.000 botila, bai, ondo entzun duzue, 20.000 segundu bakar batean. Baina guk gure planeta maite dugu, natura errespetatzen dugu eta prest gaude gure planeta defendatzeko eta naturaren alde lan egiteko. Bai, gainera naturan azken urte hauetan oso fenomeno arraroa gertatzen ari dira. Euriteak, uholdeak, berandia, mendietan sute itxelak. Aldaketa klimatikoa deitzen diote. Ziur gaude telebistan Greta Thunberg ikusi duzuela. Greta Thunberg 16 urteko neska da eta kanpaina bat martxan jartzen ari da jendeak aldaketa klimatikoari aurre egiteko. Guk ere gure kanpaina egingo dugu. Meatzaldea for future! Gure ustez guztion artean lan egin behar dugu gure planeta salbatzeko. Gure etorkizuna da eta denok dakizuen bezala, gure planeta zorritzarrez arriskuan dago. Aztertu ardetaz nola gelditzen ari diren gure itsasoak eta gure ozeanoak. Zabortegi erdaldor bihurtzen ari dira. Eta itsasoetan bizi diren animaliak ikusi dituzue? Gizajoak asko sufritzen ari dira eta hiltzen ari dira. Errudunak gizakiak dira. Begira zer gertatzen ari zaien animale hauei. Karramarroa, hegaztia, dordoka, harrigarria da, ezta? Gainera plastiko hau itsasoko animali jaten dutenez, gero mikroplastiko hauek ere gure plateretara heltzen dira eta guk ere jan egiten ditugu. Eta badakizue hori oso kaltegarria dela. Beraz, zerbait egiteko momentua heldu da. Guk, adibidez, gure geletan zaborra botatzeko 2 ontzi mota ditugu. Bat papera eta kartoia botatzeko eta bestea plastikoa. Egia esan plastiko latak eta tetrabrikak. Eta aparte, beste gauza importante bat egiten dugu. Latetan dauden plastikoz guztiak moztu egiten ditugu animaliak barruan ez geratzeko. Bai, dortokak, fokak, ardainak, harrapatuta gelditzen dira eta gizajoak ito egiten dira. Gure ustez gure planeta salbatzeko denok batera lan egin behar du. Bai, nire lagunek esan duten moduan, gure planetak gure laguntza behar du. Bai horize, aldaketa klimatikoari aurre egin behar zaio, gure erronka da. Denok batera, lan egitera, Eta elkarrekin lanean, planeta salbatzera. gu prest